esnatu, jeki, aktibatu, 4 urtetik behin Joko Olimpikoekin batera Tolosan antolatzen den ibilaldia badator. Prestatzen hasteko garaia da. Aralarko adiskideak mendi elkarteak antolatzen duen martxa hau maiatzak 31an izango da. Bide batez, elkartearen izenean, datorren larun batean, Santo Tomas egunean, Tolosako San Francisco ibiltokian, artxiboaren parean topatuko gaituzue. Zergatik, bertan liburu hauek oparitu nahi ditugulako. Alde batetik, Juan Mari Ansaren Las Malloas de Aralar liburu mardula eta interesgarria, eta bestetik, aspaldi argitaratu genuen ibiltari liburua. Mendi ibilaldi luzeak prestatzeko gira egokia. Zertarako, zuen borondateri esker, egun hortan lortutako dirua Baltistan Fundazioari bideratzeko. Azaldu, zuen laguntza eskertuko dugu eta eskertuko dugu.